Argiaren podcastak. Kaixo, Gorka Peñagarikano naiz eta goizean Argi buletina idazten dut. Aktualitatea nire eta gure begiradatik aztertuta. Arpidetu argia.eus/buletinak helbidean eta goizero irakurriko nauzu zure postontzian. Mil esker. Orain dela gutxi gara bera, 10 minutu, eroskin, ostu egin dut. Beranduegi. Oñatiko batzokiko taloak gustoko ditugu. Ni normalean ez dut osketan, naiz atrebitzen. Baina, sorta hoin ja ez. Ez que hoin dana tiketa eta abizatu, eroskin. Igual, napolitana bat erosten bagozu edo ogi bat, inbidea pixau eta tiketetara. Bai. Aztu egin zait eta ordan zat, bere izana. Zer berezta. Bai. Eta nola? Non sartu duzu? Motxilan, neske eroskiko produktu guztiak ez dut eraman potzaik eta motxilan joan ez sartzen. Eta gero guztia atera egin dut. Ja. Ikusi duenen aurreketzeko latiketa, ja ez dut atera, ja esan dut. Guztia zertzan hori bakarrik. Ez. Gauza gehiago. Bai, orain jaten gabitzen gauza hauek. Hori gizia zure gizar. Napolitan nerea dia. Bai, eta nerea palmerak. Bai. Mena txokolatea. Eta gero zuko laranja askoa hartu duzu pizkat paretzeko kontzientzia, ez? Hori. Ja. Oso ondo, Robin Hood, karmaren egonda interbentzioa prozesu honetan. Bai, bai. Orduan, lapurtu duzu, edo ostu duzu zer, ogia. Bai. Eta utzi duzu nervioak zirela eta zure txaketa bertan. Bai, haustu izan. Gero, bai, voltatu behar izan. Mesedez, barkatu. Eroski lapurtu zaituzu. Bai. Eroski lapurtzea, ez? Ez da inmoala, ez? Etikoa denaren barruan sartzen da. Hori da. Politiko gizuzenan ia. Gutxigati, baina ia politiko gizuzenaren barruan sartzea. Hor gero zazaila bada sartzea. Bai? Politiko gizuzenan barruan? Zer? Geroskin ostea? Bai, gero itzen dezakegu. Gero itzen dezakegu hortaz. Badago, atal bat. Aurrekoan Jon Sada zua entzun nun, gero. Sortu, zehose. Gero, bestela hasieran komentatu behar duguna. Euskararekin lotuta eta horrela. Bai, noski. Euskara zehar lerro. Eroski honetako tabernakoak oso gatorra dira. Etzara gogoratzen, Kevin, behin gratis eman zizkigutela pintxo batzuk. Bai, sobran zeudelako igual. Bai. Ja, zer pegi ikusi egiten ba? Sobra dagoen janaria jateko. Ez izuen esan emate Antori eman, hori zure jendearen zat. Hori, ostiralean, horri beste bat apurtu zenun. Hor kapitulo dago, baina lehenengo markoan sartu behar gara. Ostiraleko markoan. Eroskin lapurtzetik, bi egun lehenago... Horren nuen apurtu, Bizitzako janka, depende nola ulertzen dan. Hostia, vale. Ja. Argiari, lan horren truke, ez? Lan intzun berak. Lan intzun, bai. Bai. Baina lanen truke ja nima neukan nere saria. Bai. Kuantitatiboa. Bai. Dirutan neurtua. Honi, horrein duzitzaion. Tor. A ver, zu zara kooperatibista, ni ez. Osa, hori da... Kooperatu pizkat, Osa, hori da, zuge kooperaz jarri zure partetik. Hori da. Orduan nik, batez ere daukan esateko eskertza, zuri. Zuk ordaintu. Nik ordaindu eta gainera nire jana eman izun. Bai, hori aparte, bai. Nada posible argia sarietan mikrofona bajo entzutea, tamen ere bai. Zeineri? Tornerri, a ver. Ni fijatu nintzen ostialean, agotzazuk baju dakotzula. Geneko baju daka. Osa, ni hor mai testu inguruen eta jentean agotxen zuten nuen, eta zuria beti, segun beste nivelo bat zegoen. Hori ba, eta gu hemen mikrofonoak aldatzen. Aldauzien mikrofonoak eta hemen ondo funtzionatzen du. Ja, claro, bai. Orduan, Kevin lanean eta kobratzen, eta Torno izerdi patxetak. Machismoa, ostra, gero kendun gamiseta... Oskar, ospatu ziren aurreko ostialean argia sariak. Argiak ematen ditu sariak, ez? 6 sari ematen ditu, jente ezberdinari, ez? Adibidez, ikusentzunezkoaren saria, ez? Edo entzunezkoaren saria. Nori eman zenion? Nik inori.
Bueno. Zikuk esaten gen... Bide. Bide, bai. Nik, prentsa... Nori? Nori? Ze? Ez, hasi. Ni ikasi, entzun, ni ikasi behar nuen Jenofa eta bera bizena. Ja. Beroko irigoin. Ja, horrekin ja nahikoen eukan. Hori eregia da, hori horrenka polita da. Astu zaizki, zintzen azkan merezi. Hau, irratia, ez? Irrati Bai, zela... entzunezko saria ikusentzun. Zintzan? Merezimendu. Zintzan. Artor, zeinari... Zintzan. Nik eman ditun merezimenduzkoa zenbat gara, bilbotarrei. Kampaina honena, zuk eman zen aroztegikoa... Bai, hori nerea, kampaina nerea. Pentsa, jakin... Ondo. Osea, zurmendiren gehigarriagatik eta monografikoagatik hori zuk prentsa. Ez dakit. Bai, segurante. Bai. Gero enarak ze izango zan ikusentzun. Ostra, baina buruzikaz, baina gure lanak gidoia ikastea zan. Hori danak gidoia nazeuen. Entzuna zeintzan, inguma internet, eta irratikoa antxetakoa hori gara. Antxeta antifasista. Bai, bidasoa fundamentalista inoiz ez. Gure baian zauden horiek. Bai. Eta orduan janarekin segertatu zen. Osea, zu jan zenuela zurea, Bueno, barkatu, Oskar. Haue biak izan ziren aurkezleak. Oskar, ni eta Tor izan ginen aurkezle argia sariak eta 17. ediziokoak. Orduan horti datorra duana. Planak faia bintzun. Zea planak? Claro. Planak. Hasian izar izan behar zen, gero izar gehi bere matriuska, zezu orain matriuska bazara, ez? Matriuska tuta da. Ikusten zaio, Ja. Bai, matruskaturik. Osa, geruzatuta. Etzan egun egokia, ez, bai. Barne bildua. Ja, dana dala... Napolitana. Dana dala, nahi etzait oso etikoa pentsatzen, esatea aurdun, pertsona hori aurdun dago. Ez da oso etikoa, ne ustez. Ze ba? Zatik, referentzia jartzen da ama. Argia sari zatik ez da jartzen referentzia umea, eta orduan amadun dago, pertsona hori. Umea amadun, ez dakit, lanan nina bilitzen. Bueno, berak ere, bitu zenbat, azten ari dan, Jode, eta ben golpiak, leku gutxian, behan burukadak. Ja, Espainia... Jo, ja, nahikoa, kendu dozko nahikoa zela zaten da. Ui. Mendeko historikoa da, no? Bale, orduan zu... Emakumeon gaitasuna ja nahiko gutxietxita daude, orain hauerek kentzeko, ez? Aurdun dagoen emakume bat izatea, ez zurutza daude aurdun, umea dagoa amadun, oza, ja, ber... Markatu, baina... Bale, ez, nik genuen nahi... Horrela zandagia, aumentu du nao, Bai. Nahi esan, ez dakit, hausunarketa filosofiko bat. Ja. Txiste ondo zijoan, baina... Bale. Gainera orain utzi diegula haien abizena jartzen eta guztia horrena. Hori. Bueno. Ez que ze izango da horrengoa. Erabaki duzu izena? Santzun? Gari. Bale. Bai. Abizena neria, bai, hori orain modan dago, ez? Ez, hainbeste. Ez. Osea, rollo programa bada. Baina, gero gazten zara galde, bueno, nire inguruan... Berko lukena baina gutxiago, ez? Nik oso jende gutxi. Osea, nire burua, zurea, eta hasi barnez pentsatzen beste batzuk, Bai, Ni zue biok. Bai. Baitu, Jo, dakot lagun bat arantzakoa, Naparra, eta esaten dit hor modan dagoela, emakumearen abizena jartzia. Eske berez, ziurra den bakarra, umean horrena den, hori norbaiten, eta lana, pues, hombre, argi dago, gure karpena txikia dela, inoiz ez hobeto esan da. Txikerra. Bai. Orduan, pues bat aukeratzekotan, ez? Bai, ez logikoena, bai. Eta orain ere entzuten da aurdun gaude eta horrelakoak. Hori da, pizkat, patriarkatuaren gola, Ez aurdun gaude, baina gero... Gero da mazazu hori, pelota hori hor, bete. Gero. Gero barisak eta almorranak guk ditugu, osea, a ber. Gero matriuska hori norbait zaindu beharko du bai? Ja. Gero? Bueno, bai. No, behetzi horiek zeinekin zeizkizu. Ez, gero momentuan, nahi dut esan matriuska beha. Zaizu ja mendi gutxira jatza matriuska izango? Espero ez. Ez. Eta hon, zeinek zaintzen zaitu? Bueno, bakot jendia. Inguruan. Zuri zein zaintzen zaitu. Guk ez, Hostia. Nei. Hasta gehiago. Gizarteak. Gizarte segurentzak. Eta argiak. Argiak batez be. Aspaldian argiak. Ematen dit, dirua eta janaria.
Eta hortik zioan hildoa, ez? Bai, egia. Eta ospea. Ospea bai. Osea, ligatzeko aukera gehiago. Hori da, gero egoa puztu egiten zait, eta gero diru hori dana eta gehiago gastatu behar dut, astero, terapian. Hori kontuten euki bidea. Bizitza modernoren zikloa da hori, Ondo bilduta dago, Bai. Lasaitzeko terapia batera, zinetara denak nervioso iristezaten. Bai, ez justu aurrekoan, bai formatu aldatu da, eta batzutan da kolektiboa bezala, eta aurrekoan meditazio tailerra egon zen, eta hori da paradoja. Meditazioa joan prisaka, bai, claro. Geroan lasai meditatzeko, ez? Eta gatu da, hostia, berandu zauzelako. Bai, bai. Bueno, asuntoa da, eman zigutela jatetxean, argia sarietan, bazkaltzen, jatetxe baten ordaintzen dozula astebukaeran 40 euro. 40 zian? Astebukaeratan 40, interneten ikusi hona. Bete, gu onginen hor aposto akiten, ni 40 eman esan nun, baina. 40, ondo, ez? Atxega jauregia da. 40 horsierako pintxori gabe, seguro. Vale. Baina nivel bat, bigarren platera zela sorbete bat, osea hori da nivela, vale? Eta doa tor, Doa ez, neon. Zegoen tor, eta testu ingurua zen, bale, hori dana, gauza asko gertatu ziren, ja bio kotxean bueltan, etxera, eta tipua kriston goziak ini. Zergatikote. Kriston goziak olako jatetxe baten, egon ta gero, doan eman zizuten jaten, bueno, baina zizuten eman jaten, zatikatzen jan. Eman bai? Jatekoa eman bai, baina jaten ez. Zergatikote. Zer gertatu zen, tot, konta iguzu. Konta iguzu. Ez neola, sobera lasai, gozeik ez da, bakizu. Alboan ultraxur bat, taper askauzazu. Osea, sentitu zenun, ez? Esan rockstar baten bambalinetan bizitzea. Sorbete atera zidarteneako, ja hor nabaritzen un pelotilla tripan, jan aragia. Karrillerak ez ditun jan. Eta nire eman zen izkian. Batxineta ez da, hori ere zuri eman izun. Eta hori busketan bat ere bai. Ogixo hartu nuen, bai. Eta bihar urrengo gunean jantzen duen. Ondion ez da bukatu ogixo, eta karrillerak atzo jan nuen. Atzo ja. Taperra eskatu zen, no? Taperra eskatu nuen. Hombre, atxa jatetxean beti eskertzen dena. Taperrekoa zeudela. Eskubide bada, hori aspaldi onartuta dago. Bai ez, kamarera ketzekien. Ez, benetan, Ketzekien. Kamarera begiratu zidan. Lehenengoa kamarera A. Hori da, B-kamarera bazekien. Lehenengo kamarei esan nionean, baina zera behira da. En plan, ez da gehi, lapurtzen ibiliko banitz bezala eroskin. Claro, bai, ulertzen da. Eta gaina, ondion begira okerragoa, justo zebilen platerak erretiratzen. Eta ne paretik pasatu ziren ondokoen platerak. Eta hor zegoen karrillera erdi jangabe. Eta hor nik hartu nuen beste baten platerako karrillera eri nire tapererako. Eta tipa baina benetan, aurpegi bat, en plan. Ezekien hola enkajatu hor gertatzen zebilen. Zango zioten jende ilustre, jende ikasia jungo zala bazkaria. Eta de repente zu. Claro, gehien jota oituta gongo dira, kanitxe txakur oientzat pizkaz eskatzea, etxea eramateko eta hola. Kanimatek esan zizun, txakurrantzako otezan jan guztioi. Bai, hasta git. Ladixe galetu zizun. Bai, benetan galdetu zuen. Bapo jarriko da zure txakurra. Bai. Ba, zuko esango zenio, nire txakurra. Bai, igual, bai. Bai, hori zenio. Bai, hori bera. Bai, gauinak horatu naiz. Bai, txakurra ni naiz. Nik ez dago txakurrik. Hori gure etxian behazko goinda, batez mamak eta hola. Azurrak eta txakurrantzako? Ez, beretzat. Azurrak ez, baina aragisa eta hola sobrau, eta etxera, zerbietan bildu, eta perri gabe, lehengo erara. Lehengo erara, bai. Eta etxerako, hombre. Hau gerra usteko generazio honek asko daki. Ondorengoa ez. Ondorengoa momentu batean hori egitea lotxa puntua zen. Ja, boomerrak, gure gurasoak eta hola. Tipo beharra diraztea bezala edo, ez? Izango da. Bai. Justo, joan den astean, nire aman eguna izan zen, joan ginen, jatetxe batea oinatikora, eta... Txemuzkotakoak? Ez batzokia. Eta, zela zen hau... Bueno, ardo on bat eskatu genuen, eta bakarrik eran genuen erdia edola. Botellaren erdia. Eta nik esan nion kamarerari edo zerbitzaileri, aldegu eraman etxea, eta bai, problema bari, bestera gu basurara botako dugu, eta nire amor, izar mesedez, nik hau ez dizuet erakutsi, no seke, hor kamarerari esaten bezala, nik hau etxean ez diet erakutsi, etxean ez dute txekula hau ikusi, ez dakizetan, Jesus, txika. Hori izaten ezen bitartean beste botilla bat boltsuan sartzen izan. Hori. Ogin kurruskoa edo. Hoteleko bufetetan bezala. Bueno, esan behar da, argia sarietan dagoela A eta B menua. Ez zuzen ere, A eta B da, berez,
Bueno, garai baten normala eta berezia. Bueno, hor datorroi. Bueno, normala eta berezia... Ez dakit nola jarze genuen. Ez, normala eta Claro, vegeta. eta bata baldin bada vegeta, bestea zer da? Oro jalea. Oro. Baina orojale hitza zeinek erabiltzen du, ez bada animaliak sailkatzeko era bat. Egia. Hori ekologian eta erabiltzen da, eta biologian. Baina jatetxe baten, Ez. niri menu orojalea ez. Orduan, karo, saiesteko hango... A ber, zein da ben normala ez dena. Pues azkenean A eta B. Ja. A eta B. B ala ere bestea. Hori. B bestea, B vegetala. A jarraitzen dizaten ofiziala. Bai, alagia. Bai, B pelana. A aragia, B barazkia. Perfecto. Dena ben dago jasota, ez? Egia. Ta? Jangabe? Jangabe, Jangabe, esan zin bakarri biardo bi baso erdi eraten utzi zenidan. Bai, nire egon nintzen temponaz, a ber, guri politburuak esan zigun, oza ez, eukan puntu batzuk. Eta bazan ez mozkortu. Eta nik usin izun jaziratik gogoekin. Oza, zu nahi zenuen, aztean nahi zenuen movida, baina koazin zenuen aztu zatik. Baina superrondo kontrolatu nintzen, hasierako pintxoiekin bat, eta gero bazkaritan beste kopa bat bi. Bai, kontrolatu nintzen, o kontrolatu nizun. Zintudan. Joder, Aizar, hostia, eske gaur... Ni zure lagun moan etorri naiz, tío. Esto gura jaleoik, zurekin. Rigor, rigor. Ez aztu, Gero komentatuko dugu. Ja, hori, pegatzen dizu pixka bat, urduritasunak eraman da moskorra harrapatzea, eta... Ja, gero zin izildu. Eta gero zin izildu liatu, bai. Gero aurkezpena egitea liatuta, eta ez... Bai. Nik egia esan oso ondotorri zitzaidan zure rola. Osea, kao, nire urduri nengoen. Baina, alboan egotea beste bat oso urduri, beti lagundu egin da, eske, bale, ondo. Neri jasari gertatu zitzaiten. Bai? Bale, izan genuen... Agore askoz... Jaiago zegoen. Eta horrek laguntzen du, karo. Osea, zuri zerdiaren bikoitza alboan botatzen ari bada, ez? Pues, orduan... Haupa nago... Eskerrak zuen mongo jenteari, tio. Hori da. Zerbitzu soziala. Otako gaude, denok pintatzen duzu ze. Claro, gezke antolatu dago hori egia da. Ze, claro, rockstarren antzera atera nahi dugu, baina, claro, rockstar batek ez du aurretik pantxineta bat sartzen. Bera beste gauza sartzen du. Hain zuzen ere. Eta, claro, guri eskintzi izkute lau plater, 6 sorbete eta pantxineta, pues... Pantxineta danela inuketzuen jane, pantxineta. Zeba? Zatik behak zeukan A plana eta zurietan zizuten, pantxineta, baina nik eraman nuen zurea. Eta nire guan B plana eta guk ezeukan pantxinetaik. Baina gehiago guztien plater. Bueno, gu biotatik ez. Gu biotatik inuketzuen pantxineta. Da zuze postre? Mango helaua. Bai, raro. Nik mix bat. Postre R, postre raro. Zaude politburu, ez zaude taldean. Bigarren mailako politburuan. Politburuan, A eta Bak uztartzea, balego, menua. Bale. Lehenengotik, etxela bigarrenetik. Ekarpen, bezala. Gero kuskusa barazki, ilarroiek kuskusakin. Kuskusak ez zeukan kuskusa. Zertzauzkan, ilarrak. Pure, etzan kuskusa, pure esan. Pure zerrena, berdurana, normala. Bai, laranja, sumo laranja kolorea. Budisten trajean kolorea. Zerekin indazen. Bueno, purearekin programa? Purearekin. Kalabaza edo, Publizia de osona, baina itxura tentagarriare, edo? A ber, nik gustura januen, baina egia esan, nien naiz oso pertsona, enaiz moko fina nola izateko, ez dakit, nahi gatza falta zaio, eta nien naiz enteatzen gatza falta zaio, orduan, klar, ez dakit. Bueno, janaz aparte, ze ondorio, kultureta. Ni kultureten maian egon nintzen, por cierto. Bai, baina, hola ikuzioten. Gure maiak izen... Bueno, barkatu hortanak izango zian kultureta maiak, ez? Ez, zeuden politikoen maiak... Maia bajuak eta maia altuak. Bale. Maia instituzionalak, zuzendarienak, langileenak... Praktiketakoak langileekin. Bari da... Gero badago mairen bat, plan xelebrena edo, enkajatzen ez dutenak edo... Mai guztietan ongoa baten bat olakoa. Bai, argia saiatzen da hori orekatzen. Hau da, guztiek batera ez. Zatik, bestela, badez orekatu egin daiteke bazkaria. Generoare, bai. Horre gonda, sekula jale horik. Igual mai baten elkartu, jago barrekondo, oso... Baten bajuna izan da.
Bai, egon zan bat. Ezen dut orain izena esan, baina... Bai, literatur munduko... Ja. Eta beste, eta keseta izakoak ere, bai. Bueno, Juan... Hartu platera eta beste mai batera, Juan. Juan Aserre, bai. Baina maiaren bueltan sortzen den eztabaidan bueltan, bai. Bai, horregatik? Eztabaida horregatik? Bai, Aserre, Juan. Bai, ez egolako ados? Bueno, pertsona gara. Ja, eta hori pertsona zen, ez? Hori pertsona samarra da. Baina, bueno, haizu. Iba, gure maian bi emakume eta beste guztiak gizonak, eh? Bai, neko zakil jaia geratu zaigu aurten. Ezin? Saridunak ere zen bat. Bueno, Ni... nahiko paretxu, Bueno, bakarrik hauek zeintzuk zian lingumakoak zian lagun esan zirela eta horrek asko... tropelean. Ja, horrek da, bai, gantza horrekatu zuen, baina. Inguma zer da, tximeleta berez? Inguma? Bai. Inguma da jeinu bat, euskal mitologiko jeinu bat. Tximeleta bada, ez? Ui. Nik dakidala ez, baina ni guztia ez dakit. A ber, Leire Rodríguez. Zele. Ez orduritu, ez dakigu zer den inguma, eta ari gara botatzen, aukera posible. Ez ni badakit, inguma da jeinu bat euskal mitologiakoa. Ja hori bai, baina... Vale, hortik aparte. Bai, ez da hortaz aparte tximeleta, mitxoleta... A ber, ni dakidala ez, baina egia da, ni guztia ez dakidala. Ja. Eta ze jeinu da? Ze jeinu zitxura da? Ez dakit, exactamente. Txetan tximinita sartzen da eta ito egiten zaitu. Olentzero bezala sartzen da tximinitatik. Bueno, gaur egun ja tximinak igual beti ez da baina bueno. Airfryerretik. Eta ito egiten zaitu. Ona ez da. Bai, ez ingumakin kontuz. Bai. Oin, gero horrek Euskal Kosmobizioan ze papel jokatzen duen ez dakit ondo. Zatik, dana dago zentzua, baina ingumenen zentzua nik ez dakit. Oroñatin egote esan beldurra sakamantekasari. Bai. Hau Gasteiz ingurua, da gonetik arabaldiak emeteuk barremana eta sakamantekasa horri ingurukoa zen. Horrek ere eroskin ezun lapurtzen? Eta oinatin daik eta hotzain gantzatatzaia. Gantzatatzaia. Osa, barrutik atatzen zen dana, ez? Bai. Horre umia irita hola sustaitzeko eta, bueno, hola jarriketan mozu gantzatatzaia etorriko da, Dios, zeizen. Gantzatatzaia. Erabiliko dituzu holako persuasio neurriak? Ez, igual gaur egunez. Gaur igual... Gaur igual? Pantaiari gabe gatuko zara. Igual Olentzero ez datorriko, Mari Domingo baina Olentzero... Hostia. Itzein mardu gortaz, Horendik ez badago garbi Mari Domingi ez dela ona? Ona da, ez. Mari Domingi go home. Ez... Go home? Go home. Zeba. Mari Domingi go home. Olentzero ez du eskalagun bat jarri florero galboan. Ez que ez da eskalaguna hori da. Bai, hori jende guztiaren begietan hori da florero bat alboan. Hori da Batman eta Robin jartza bezala. Ez. A ber, ez que ez da gustua, etxe danetan, etxeko familia amak, hau alda esan? Bai, alda esan. Esan. Umeek entzuten gaitu ezta? Sekretu bat, lasen. Igual ez dut esango. Bale, esan. Irungo Baltasarrekin zuna. Esango tena... Esan disimuleutan. Normalean, etxera eramaten duela opariak Mari Domingik. Etxeko Mari Domingik. Baina hori, oin dela, zazpi urtetik ona, o amar? Ez, baina etxeko Mari Domingik... etxeko Mari Domingik. Etxean lan egiten dutena, Mari Domingiak direla ekartzen opariak. Eta antolatzen, kudeatzen, eta... Etxeko figura femeninoak ekartzen dut. Olentzero hori inoiz, inork ez dio galdetu, beraz, ez sentitzen dan. Ostia. Ostras, baina bastante... Baina hori da, jendeak zelan irudikatu izan duen, eta estolen elkarteak ze jarri duen liburuetan. Ostia. Horrela da bere izan da, Ostia. Hori ze, Olentzero zen egur pusketa bat, hasieran, ez? Ze, katalanak bezala? Antzekoa. Bai. Eta gero zenbait herritan, ez? Ja. Bai, mantentzen da neko trans. Jakizula oso ondo. Bai, iragane antzekoan generorik. Eta leku batzutan arrantzale, beste batzutan ikaskin. Baina arrantzale. Eta emakume ere bai, leku batzutan. Osea, Olentzero emakume izan da ere bai. Bai. Eta izan da ez gizona, ez emakumea, baizik eta Olentzero. Eta de repente egin zen Papa Noel izatu, eta oin, Mari Domingi jarri dute. Hori da. Eta zu bezalako pertsonak? Zer? Mari Domingiren alde? Bai. Bale. Olentzero hor jarri zuten zatik bai, hori Kastolen elkartea. Ja. Kastolen elkarteari dizortio gori ere bai? Parte bat bai, handia. Seguro? Bueno, nik oiera olaza... Orduan bai. Esan badu, ni ados.
Ez, ne ustez honen izango zilatzake maidomi kendu eta olentzero desgizondu edo... Hombre, eske, desexualizatu, ez dakit, zatek ezin dugu sexu bat. Naizta, igual, ez da definitua, bueno, bas... Arazoa da daudela 5 gizon. Papa Noel, Aita Noel, 3 errege eta olentzero. Eta 0 emakume. Bai? Ez? Ja. Errepresentazio pixkat. Baina, jo, konponbidea baldin bada, besten pare jarri nahi izatea emakume bat, alboan, noin izarra oraindik ere olentzero dan. Bai, Hombre, izarra olentzero da. Zagantza barik. Ume irientzun, zu intervenituko gabe, umeen konversazioak. Baina joango da aldatzen asuntua. Ja. Ja, ez da. Hori izaten zuten, 15. mendean, ez, antifasistek, seguro egongo ziala, eta bitu, joden. Ja. Nik olentzo gizontasuna kendu dengo neok. Olentzo, bueno, kapatu ez, kapatu ezko gizon alda izan egunuko edela izan ez, baina, bueno... Kapoiak ere baditu. Hostia. Zatuakin. Horrati da? Berez, kapauta dago? Horrati da. Ja, horra bestiak esatik. Horrati da, bueno... Hombre, eta Jesus jaio dela etorri data... Pues ez nago, kapoiak ere baditu, arrautzatxuekin, arrautzak baditu. Orduan ez dago kapatuta. Olentzea ditu arrautzatxuak? Ez nago, kapoiak ere baditu, kapatuta dago, baina arrautzatxuak baditu. Ja, non, eskrototxoaren barruen? Beste batenak. Matrioska bat da olentzero. Beste, aurreati bere tripa. Igual. Ostra, igual, da gizon bat aurduan dagoela, igual. Tripa ere, tripa... Ze momentutan tripa. Ez, laster asmatu dute... Moderno dela nahi duzu esan. Olentzeroren alaba edo jarri barko dute horron. Egongo da, ez aldago. Direnean pelikulak protagonista gizonezkoa da. Ez aldago museoa. Bigarren kapituloan ja alaba bat edo jartzen diote pixkat. Ja. Seguro. Abatarren bezala. Ez da, ikusia, baina... Bai, pegatze dizu, ikusiaz izatea. Avatar bat, Avatar bi, Avatar... Iru bado? Bai, untxe. Bai. Hemen berde jarri genuen, Avatar bi. Ez que eurak berdea dia. Ez, urdina. Barkatu. James Cameron saiatu da egiten zehose antikoloniala eta irten zaila guztiz neokoloniala. James Cameron eta antikoloniala da, goizetan lurrinik ez botatzea. Osea, hori da antikolonialismoa berarentzat. Horra hartzen da. Horrek ez du filmen bat egin bizitzan, bueno... Titanic zen, non jartzen da. Non? Titanic? Ez daukat ikusia hori ere. Ez? Hostia, torno, tío. Igartzen da, ikirolean espezializatu zaela, Bai. Hortik kanpo... Ikirola ere, Oin runerra denetik. Hori da. Hostia, betzi jumarra auket. Horrik eitea, ez da? Claro. En fin. Bueno. Gutxitan itzen dugu kirolari buruz itzeiten, ari garela, eiztariei buruz. Gaur entzun dut, erradioan entzun duzu iragarkia ostrea flipatu indeta. Ziren pentsatzen nuen jaurlaritzan azala mezuarekin, eta eiza bizitza da. Zaldeka. Eiza bizitza da, eta eta nik, ostia, iragarki badago, eta gero zean kaza recompensas, edo... Ez, a ber, berez... Ezagizei kaza, edo eraikunde espainola, baina iragarkia... Berez, a ber, egia da, zatik eriotza eta bizitza zela elkar lotuta dauzen. Berez, bako zentzua. Zerrek? Eiza bizitza dela esatek. Bai, antzagan ez ekosistemaren urekarako eta bar. Hombre, a ber, milioika urte doa funtzionatzen horrela natura. Beste gauza da, guk izatzen dugun eta zergatik eta mobidea horreianak. Nigo nintzen, parke natural baten bizitzen Eskozian eta parke naturalaren politika nagusiena zen, eiza. Zergatik, 8 desagertuta zegoelako, eta ondorioz orain populazioak gainpopulatuta zeudelako, eta bertako basoa ez zuten usten azten. Ze sortea, ez? Eiztarientzat. Jo, imaginau. Aipatuzu. Eiztari profesionalak. Osea, da, jente bat kobratu jendagoena, seguramente ondo, eta zure lana da, hori. Eta gero hartzen duzu praktiketako jentea, ni bezala, arrastratzeko kadaberra. Eta orainak arrastratzen hor, hilda. Hor gure mailean, arkeaseritan atea zan konversazioa. Zer? Jendea nola Lituaniara eta hola joaten dena izatzia. Lituaniara? Euskal eiztariak eta, bai. Bai, egia. Antza hiltzen dute? Hori biliginan... Ez da baiatzen, da... Ni neuen hor, neuen eta banauen. Ez elkarrezketara. Jugoslaviako gerran ere gontzan hori, ez? Zer? Oen dela gutxi berriro jarri da, modan, egin da hortaz. Giza? Bai. Ordaindu, turismo eiztari...
Turismo historia. Ja. Arajur, sniper, harri eta alba duzu, pues harrapatu baten bat. Ja. Eta vuelta. Jo, beste batzuk Senegalera joan dira mantarraiak izatzera. Baina nahi gabe. Nahi gabe gehiagia da. Claro. Nei asko gustatu zitzaidan argiak etara zuen monografikoa, orain dela, hasta gaurko hilabete daola, abeltzaintzan inguruan, abeltzaintza estensioa eta otxoa eta atazka hori ez. Junek idatzi. Junek idatzi zuen. Eta inoiz enokan begiratuta tema horrei, zen ni beti ingurumen arloan ibiltzen naiz hor, ukitzen tema horreik. Zuz ezara otxoen aldeko gehiago, ez? Entzun. Hemen edo be, eta bestek, Eta Junek zela planteatu zuen, Junek hor aldagai bat sartzen zuen nik inoiz enukala kontemplatuta. Eta abeltzainen gizontasuna. Claro, aizuek. Eta horrek zenbateaino, bueno, hori da faktore bat, hor subjetibidade mota bat dagoela, oroar. A ver. Garatu. Ez da gehienak gizona dira, no ez, baina asko gizona dira, abeltzainak. Sango nuke? Abeltzainak, bai. Eta historia bai. Horban, da bi mundu elkar enfrentatuta daudenak, baina elkar enfrentazio horren arrazoiotako bat, da nola behileko polarizatuta dagoen gizontasun bat, maskulin horuntz polarizatuta bezala, eta hor jasotzen dira iritzi ezberdinak, eta tartean hartzain emakumenak eta hola, eta dira oso ezberdina moan dira. Dako beste perspektiba ulerkorragoa bezala, beste parterarena pixkat hortik. Hori oso interesantea pentsatu zitzaidan. Bueno, bai. Osa, lege ez dakitela haien sentimentua konpartitzen, haien artean, eta tiroka konpartitzen dutela. Bai. Ja. Bai, osea, hortik ere seguro. Hori da munduko gerrak gizonek sortutakoa diela, ia eguneko ez dakizen batean, ez? Ja. Pues hori estrapolatuta txikira, ez? Bai, supongo, bai. Behin hori esan da, bai, ni otxoen alde, a muerte. Hori da. Hilarte. Otzuk hilarte. Claro. Neko salvaje da Euskal Herrixa, azken aldixan, ez? Basati, nik ikusi ditut askonarrak, orkatzak, basurdiak... Joño. Hola. Otxorik ez duz ikusi? Nik uste dut, eiztari populazioa geizten ari dela. Seguro? Tordon beste dena... Ez izango beraien habitatak eta suntxitzen egala eta orduan... Bai? Ba, igual. Bai, ez berez, arrazoia da, nekazaritzaren abandonua, eta ondorioz baso eta sasigunen edatzea, eta orduan daukate hor lehen baino askoz habitat gehiago. Noiz ikusi duzu azken ipurtargia? Azkenik. Nik aurreko udan, Serbien. Ja, ez du balio. Ipurtargia? Hogei urte. Bai? Ikusten? Niko oin dala 2 urte arantzasun. Hori ba. Hori zan hor goikoa. Claro, eta behitu noraino jumba izan zu. Ja. Ni horretzen ez barakaldun bertan ipurtargiak, oain zu maian asko naturalagoa dela. Ja, ez. Zaila do, Joñak horre genez, aspalde ez dutela ikusi, hau txantxikuen eta zapoen, zapaburuen arrautzak, hola potzutan. Bai. Zuek bai, ikusi dozue? Gaztetan. Oin be bai? Bai, abendutik jasi dira oinatin. Oinatiko potzutan badauz. Bai? Igelak, baso igela. Baso igel gorria. Oinatin zapo asko daude, baina daukate... Gustatzen zait, kamisetarako, Oinatin zapo asko daude. Atxantxikoak. Titulo, gaurko. Baina... Oinak edin zapo asko. Bai, dira ostuen oso antzerakoak. Zertu, zapoak. Zapoak. Hori da, baso igela, hori igela da, oina ziden arrautza jartzen. Bai. Horbeletan kamuflatzen dela. Bai. Ez horbelaren barruan? Nola? Zela barruan, batzutan barruan eta ez duten kanpoan. Bai, kanpoan, askotan kotxekin zoda zenean, ez egizu da horbela edo zapo bat. Eta, klaro. Ja, badakin non desazen. Hori, ez dala oso estrategia ona, beraien aldetik. Ez? Ondo kamuflatzen badia? Hori ba. Zapaldu egin... Bai, gini zaiaten eskibatzen, baina askotan ez dakit horria dan edo zapoa... Nik uste haien mozorroan ez egola pentsauta gizakia, hainbeste gizaki ingurun izango zunikan. Eta kotxeak, ez? Bai. Eta kotxeak, eta kuatzak. Eta beira, zenbat txori, beiran kontra, pum, kristalaren kontra, ez dute evoluzionatu hori... Hori asmatu genunean ez genien galdeu. Eta aize horrotak hor goian paratzean ere ez? Ez. Zer, gustatzen?
Ostia, Oñati eta errepideak eta lotuta, Iñaki Galdosek zuen... Ni Galdosekin beti ados. Zuen burua saldu zenutela Gipuzkoan sartzeko autua hartu zenutela errepide baten truke? Bai, gero autuak horti pasatzeko, bai. Bai. 1885 sartu ginen. Udanako errepidea egin ziguten. Eta baina baldin eta zer sinesten aurretik? Sartzen bazate. Aurretik konderria. Claro. Bai, Oñati. Unibertsitatea ere krisian omen zegoen. Bai, eta udaletxea ere krisian omen zegoen, eta orduan venga ba. Konderri, no? Bai. Integratu ingo gara, zuen mierda hontan, eta trukean, errepidea eta unibertsitate berrikoa. Bai, eta dirua. Ja, eski historikoki, Oñati eukira barreman geixen arabakin, hizkuntza aldetirako mendebaldeko euskeria, bizkaitar aldekoa, eta azkenean Gipuzkoan sartu ginen. Zazpiak bat txikian. Baina Zumalakarregi hilzan karretera horretan udanan. Istripotxoa izan zuen, A ver, hori ez da hola, Bai. Bala bat harrapatu zuen, Etzan hil Zumalakarregi udanan? Zumarregi o bere medikoa edo sukaldaria o bere zerbitzari bat? Gure entzule bat ja urduri jartzen nahi da, Petrekillo zen. Petrekilloen gurutzea dagoena. Bai, hori uste behan zerbait izala, baina bea, ez da... Bera ez. Ez da iguala Trump o... Reagan. Edo Imaz, jo soy Imaz. Imaz. Bueno, ez bazan hil udanen, ja hil Sorian igo zuten, ja, ez dakit, nunbaiten, estilo kamila baten, museoa eta ormaiztegin, dare. Ormaiztegi, ez, bai, ormaiztegi. Hangoa zan, ez? Zumalakarregi. Bai. Prometitu. Bera, bai. Jarri behatzak? Ez, baina zu jarri behartu nik aportu. Zumalakarregi nete izan. Bale, itzarrek oin prometitu inau, fizikoki, bihatzak bata bestea manduan jarrita, hori horrela dela. Orduan, gu entzule finak ditugu, ez? Batzuk larreko finak igual. Bai, larreko finak. Ez. Zuzenketa... Gu ez gara entretenimendu programa bat, ez? Hori, behin, zer baki genu? Baginela o ez ginela? Ez dutxa. Ez que, ez da eraki bat eman zen. Ez osoki. Ez osoki, ez? Ez que ni aurrekoan eukinoen zailtasun hori jentean aurrean beranduegi definitzeko orduan, enuen jakin izan. Esan nuen humorea, politika eta prentsa arroxa. Ze iritziak otzuen. Prentsa arroxa? Bai. Hombre, ez dakit ba. Zuek zela definituko zenutuko teago. Divulgazio pixkat egiten dugu, bai, ez? Bai, egin pixkat, oin? Pues adibidez, ez genuen badakago entzule bat, odola dakala belarritik. Hori izan zigun... Entzuleak? Entzule batek, bai. Aurreko saioan entzun zula. Bai. Eta 3 gauzetan gutxienez... Ez genuen asmatu. Bai, hori exagerauta hau. Bat. Trinitatea. Bai. 3tasun santua. Bai. Aita, semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. 3 horiek dira. Guk izan genuen aita Jose omen zala. Aita, karo. Ezin da, Jesus, zin jaio zan, aita baina txortan ingabea, Usoa, Bestea, Maria... A ver, zinetaki asaltzen ondo 3tasun santua. Aita zein da, ba? Aita da, a ver, ni gero biten egonaz, digo, zein da aita, porque zenmea gutxi bera bera, horra 2tasun handia da, gorea, Jesus Christ. Espiritu Santua, nola den gazeskoa, ez? Hori, edo non egon daiteke. Baina aita, porque 3 dira jainkoa. Baina aita, Espiritu Santua ere jainkoa. Batasuna, 3 bat. 3 egiten dute jainkoa, baina... Ez, 3 dira ez dute jainkoa egiten, ez. 3 dira jainkoa. Jainko bana, oza, 3 bat. Ez, jainkoa bakarra da. Hori bai dela, lehen legea. Jainkoaren personifikazio diferenteak edo virtute diferenteak. Ez que ez da personifikazio, dira. Osotasunaren 3 adierazpen. Bai. Unitatearen, 3... Ezberdina dira, baina aldi berean berdinak. You know. Eta aita da jainkoa. Bera. Bai, baina, karo, jainkoa ere bada aita. Logikoki ez dago zentzure. Logikoki ez dago zentzure, hombre, bilatu nahi badiogu... Kastelotasunari logika. Bueno, Leire bilatu dio zentzua eta Jose ez da aita. Aita da beste bat. Laugarren jainko bat. Eta orduan odol pizkat eta zitzean belarritik. Seguramente Leire honek ez du teologia ikasi, ezta? Igual bai, Gu baino gehiago, antza. Neus ez. Ez.
Jainkoa baizik. Ez dut teologikaz. Ondo asmatu du, Bueno, zuzendu gaitu, ondo. Zuzendu gaitu, eta orain ja, irutasun santua zer den ez dakigu, baina zer ez den bakigu. Baina zer egiten dugu material honekin, ni hain galduta nago. Zein ni besto teologia ikasi? Ja, bueno, baina. Bueno, kontu da Jose etzala aita, punto. Esan aita. Naizta aitare bazan. Ja. Baina aita izateko ekintza nagusia ingabe. Hori. Aita biologikoa bentsat. Ez du nolentzero nahin. Eta gainero, esango nuke, gero berriro ez dela aipatzen, ipuñan, katolikon ipuñan. Osea, gertzen da hor protagonista nagusi bezala, gero jaiotzen da Jesus eta jaten du ipuin guztia, gero barakarri berari buruz ditute. Bai. Agian, hori da, adibide oso ona, semeak bere aita gainditu egiten duen. Hori da. Osea da, ondion be, bai, bueno. Atretxo, iriak eta behiak eta hori bezala, atretxo zen, Jose. Horregatik hasi zen Maria terapian. Aurdun gedatu zenean, de repente, Osea, eta terapian hasi zen. Zer da, Bai, terapia espirituala. Ja, horre egin ezkio konstelazio bat familia horretan. Hor urtengo ziren movidak. Bai, familia horretan. Bai. Bus, esen aktorea. Hori arrazoia hau. Reagan baizik. Hori irakurri nuen esan no, hostia, pues bai. Hor, argi dago. Bus esen aktore profesionala. Ikusi besterik ez dago, gainera, gero hau erakustea, horretzen zazte, Iraiak 11ko dorribikien aurkako petardazoaren berri eman zeudenean, eskola batean zegoen anorezeita aulki ridikuloietako batean, eta aguantatu zituenan, pues, ez dakit, 30 segundo, minutu bat, bere burmuinak esan zuen arte, ostia, agian aurreskola honetatik atea barnetxe eta jun mogidara. Ze arpegik eta hola. Beraz, leire... Esaten dute batzuk hori berantzerkia izan zela, Montatuta zegoela movida, bera momentu horretan eskolan egoteko eta... Claro, kontutan izan da, autoatentatu bat izan zela, ez? Hori ja denok akigu. Bai, ez da, hori bai, superatu... Hemen zorroztasunez, itzen behar dugu. A ber, benetan. Madurorena bezala. Azken teoria dira, berak dena adoztuta zegoela. Bai, ez? Bai, karo. Bai, eta gero ere argi dago, Ricky Martin armariutik atea zenean, eta topatu zunean tipa marmelada aluan jarrita txakurra miaskatzen bitartean, pues hori ere... Hori hola da. Baina hola da zer. Bai, Amaika ese... Bai, hor, salto. Amaika etzan izan benetan estatu batuarren movida? Seguro. Nik ez dakit. Beraien movida da. Nik ez dakit. Beraien movida da. Gero gu joan dugu, baina movida da. Nik ez dakit. Hori do estralurtarrak. Ja, hori ere. Badira, ez? Hor teoria besteren bat ere entzun dugu, ez? Bai, zer? Bai, bueno, Nostradamus ere seguro bar zegoela. Mestu dut hori ere ez dela broma, Hor agertzen zela ez dakize lerrotan. Egun horretan ez dakize bi eraikin, karo, ez dorribikia bezala jarrita. Baina ere bai. Orduan, aukeratu zakezu bertxioa. Eta, hirugarrena, horia bihotzean joan izan nahi gaitu. Gaza, norbaitek, hori nik irnun esan, así que hau zuejan. Aktorearena zuek esan zenuen, Bai, horregatik nik hori jandet. Ningoz libre dago, ningoz dana... Nik uste zuretako dela. Gaza, gerra lasgarria. Jasaten jarraitzen duela. Eta, zesan ba? Zenik esan nuelako Kurdistan gehiago afektatu zidala Gazak baino? Ez, nik uste Gazakoa gerra bezala planteatzeagatik edo hitz hori erabiltzeagatik. Bai. Genozidio edo zerbait. Genocide. Neutral mantentzagatik. Eta guztu esan genuen, gerra esan genuen? Antza bai. Ba, seguramente, a ver, zeinek esan zuen? Nik ez dut uste, olako hitz pomposoak eta Gaza eta nazioartea eta Kurdistan da, zu ibiliko zinean horri buruz izaten, ala? Zuzea, txerriendula ditzan inguruan hitz egite duzulako? Gaia. A ver, melon, gaia. Hori da? Gaiaz nik ez duen hitz egin. Bueno, pero... Izar. Bai. Zer? Nik ez dakit, igual nik esan nuen. Igual bai, Nik uste duzuk esan zenuen, Kevin. Nik uste baiet. Mierda. Nik ere bai. Eta kibuz elgatik, baina argi dagona da, leire jamasen aldekoa dela. Ja. Aldoz barkamen eskatu publikoki? Jamasi? Ez dakit. Palestinari. Jamasi eta leireri eskatu barkamena. Bale, hemen publikoki, entzun dezala munduak. Ni, Kevin Uri bezala, Urzelai bezala, barkamena eskatzen diot,
alde batetik leireri, nintzelako oso zuzena izan, nire hitzetan, ez? Eta beste alde batetik Hamaseri. Zergatik Hamaseri? Ez da gotidiei, bezi. Ez que ni geopolitika ez da kontrolatzen. Hango movida hor. Ez que gu gatoz ona, urdu bete hitz egitea, eta, ostra, exigentzia maila oso ondia jartzen dugu entzule. Batean jartzen dute, ja. Ni etxera joan bezain pronto, goratu nintzen beste akats bat egin nuela, eta leireri horkabean pasa zaiona. Me cago en la leire, tío. Eta ez da konturatu leire. Claro, es que... Esan nuen korrika ez dela irtetzen atarratzetik, eta atarratzetik irtetzen. Ja. Ja, igual ez da bere fuertea, korrika kontuak igual. Igual ez. Gero gaineratzen diguna da, gainerako ez dakit nolako erdi egia den. Badakizue lana ona dela, eskerrik asko, maja. Denbora ona pasatzeko. Bello, hau da entreteni garritasunaren teoria. Hori da. Baina mesedez rigor pizka bat. Rigorea. Errigorea. Euskera, zorroztasuna, zehaztasuna. Behar dugu. Rigorea. Bukatu dira txorakeriak eta gauzak. Hemen papel gehiago. Pizka da, zera kontra esan korra, idaztea, baina rigor pizkat. Rigor pizkat. Claro, pasaba, Ez baina esatea hori zorroztasun pizkat, zemerren rigor pizkat. Rigorerik gabeko adierazpena, ez? Osa, esaldian bertan paradoxa dago, ez? Exactamente. Leire, tia, Claro, es que hemen... Entzuleak aipatuta horrekon, ibili ginen esaten live showak eta montatu behar genitula eta irratxeko gehiago zuzenioan eta etorren nintzen kotxian, gerozako joan zute behitu, hori etortzen dute, gaztea entzuten etorren nintzen. Joder, junetxea bain ja. Bai, hasi behar dia proposo zuen olako keiten hastea. Live showak, modan nomen dago, eta kopia tara. Zer da live showa, barkatu? Irratxaioa zuzenian. Areto batetik edo. Hostia. Eta esan, ostra, venga, entzule, deitu diguzue eta abertzen egiten dituen gehiago, beraiek edo gu, gazteak edo gu. Bueno, hoi garbi hau. Eta bakarrik, beraiek musikaria gonbidatuta, eta... Zue badakizu zen batxoki dagoen Euskal Herrian, gonbidatu dezakena Euskadi gaztea. Arriaga, Euskalduna, Parapon, Pimpon, olako lekuak zehatzen. Gurario gaztea dela, ez? Hori da. Bueno, hori digo, egia zen. Ja. Zan eide, entzuleri baldin badago, deitu nahi gaituena edo, orain txedu aukera. Horrekin, ari lizatuz, ari bat lortzen, zuen biren artean eta nirea, horrekin ikusi nun Fakudiez Donostin. Beste monologista hau ezagutzu zen? Bai, oso ondo hortze zait. Ez? Nik ez da gizein dan? La tuerkan da ebiltzen zana. Nik la tuerka ez da gizer dan? Bale. Tipo bat, orain azken urteetan monologismoan Espainiako estatuan fuerte dabiltza, asko dabiltza. Eta da pizkat ezaguna, politikoagoa delako, Podemiten bueltan sartu baina kritikoak ere eta, bueno, neko Espainia... Plurinazio... Espainiar txintxoa. Bueno... Jatorra. Eta gainera nola jaieten Uruguayen eta bizi izan Katalunian, eta, por supuesto, Espainia guztia bezala, denez zulo beltz bat, dena Madrilen bukatzen dela, bere bai. Hola nasketa horrekin pizka libratzen da, espainolismo zeatik. Pablo Iglesiasekin azarre dago, tipo hori. Ez que Pablo Iglesias norekin ez dago azarre. Ja. Agian galdera hori da. Ja. Baina, bai. Kritikatu zion asko Garibaldi berriaren irekiera. Taberna bategatik azarra hori? Taberna bat zabaltzegatikan? Txiste gairako nik uste onargarri dela. Pablo Iglesias, viceministro esatetik, taberna bat lapapisen esatera, ere bai. Badaka nondik tira txisteak. Jendearen diru laguntzekin zabaldu duena, ez? Bai, bueno, hori da. Crowdfunding. Juntzinara ikustea tipuan espektakuloa. Oso ona, aspaldi enbeste nula parra egiten, toriena, eta gero ondorioa zan, ostia. Jende jipillo bat joan zen, graziosoa delako, eta politikoa delako. Bere humorea, ez da... Ez da beranduegi. Bueno. Gauli da galdera. Nola ez dagoen euskarazko humore politikorik? Politiko. Bueno, pizkat bustitzen dena, tipoak egur pizkat banatzen dure, bai. Hemen ez do? O, bueno, ez dakiz, zuek esan. Beranduegi hori da? Ez que nik ezin dut konparatuz, ez dut estena ezagutzen. Orduan nik ez dagoet nundik autoetiketatu gure jarduna. Nola izateko?
monologismo munduan eta euskaraz pizkat eta apur bat, hola, Anelindane, urbildu Hostia, ziteken Anelindane, pizkat. hostia gorra da, ez? Anelindane. Bai, baina, bai. Ostra, forma aldetik bintzet. Bai, bueno. Bueno, ez dakit forma eduki, ez dakit, baina bietako bat, bintzet, hostia gorra, Bai. Baina esto, monologistas aparte, baina ez dago, ez podcast irrasaio... Nik entzun ben Mirari Martiarena, orain itxaretorriko berekin ibiltzen da. Idoia Torrealdai. Bai, hori da, Torrealdai. Monologo batean, non ikuslegoen zatian dia zen gurasoak eta hola ziren, sartu ziren asko guraso aita triatletekin. Hombre, Turner. Zuza, uni atleta, momentuz, falta zaizu bi, triatleta izateko. Hiru aldizkunez, ja. Bueno, hori bai. Oinola bi estetik honez duzu aurrerepenik egin orduan, ez gehiago joan. Aurreko astean hiru aldiz izan zuen. Hori, ostiraletiko ez, klaro. Eta ez esan zioten Turner bezalako. Ez, eta atxudan ez oso politikoa da gaia. Eta arantza asko sortzen dituena edo. Zeren izan zen horri buruz txisteak egiten hasi eta ikuslegoa isilik geratzea. Bai? Edo aitak. Aitak igual lotxaz edo azarretik eta mazteak ere bikote heterotan azarretik ere bai. Azarretik beraiekin. Azarretik en plan, ostras, egisa da. Vale, la movida hau egia da. Empatizatu zuten. Empatizatu bai. Oin guk hitzaldi bat ekarri behar dugu, oinatira, eta hitzaldian izenburua da. Mendi kirolaria, 2. Espezie inbaditzailea. Ona. Oin otzailean oin buruz ez dakit, baina otzaileak 18-20 ez dakit hortik. Eta zein da kamikaztea, hori da? Jarraitu beste zeusetan hitz egiten eta bitartean aurkitu dut. Bueno, oinatin. Ez bada oinatiarra jarriko izkiote furgona pilo bat bidean ez hitzaldia emata iristeko. Zatei? Furgona badaude arantzasun, bai. Arantzasun zabaldu parketxean ditu zuten, bertako parkina, eta bihurtu da kanpaleku bat. Egoan zen ETB behin bertara, lata sartzera eta elkarrezketatzera guraso hauek, furgonetetan egiten dutenak lotala, eta esaten zuen batek. Onera gatoz gu askatasuna bilatzera. Arantzazura? Arantzazuko parkinera. Non daukasun metro batera beste furgoneta bat. Lehen parkinetara farlopa bila juten zan, baina pakia... Pakia ez askatasuna. Askatasuna. Onduan beste furgoneta bat bai aske. Ez? Ja. Askatasuna. Kirolaria, a ber, entzune Euskal Herria, Otsaiak 20, ostirala. 7etan Oñatiko kulturetxean, zine aretoan. Gaina, eraikin ofizial batean. Bai, entzun. Kirolaria mendian, 2. Espezien baitzaia, Luis Mari Zulaika Izasti, EHUko jarduera fizikoaren eta kirolaren zientzien fakultateko eta gaina irakaslea. Jo, Ja. Karo, lanik gabe geratuko ez denez, agian ausartuko da iteitea, ez? Jarraitzaile asko ez dakit izango dituen. Bueno, zela heiterrak munduan badauden, nik uste heiterra joango diela, eta igual kirolari bat, pixkat autokritikatik bezala, igual esanaz, bere zapatiak ezberdinak direla, ekologikoa direla igual. Bueno, daude korronte diferentik, ez? Korrikalarin artean batzuk atera zuten, hau nola guran elkarrizketatu gendu neska bizkaitarra hau. Bai. Asko... Baina izan mendi lasterketak beste atera antolatzeko, ez? Bai, etiketa berdea eta igual hortik duzua. Kutsadura aldetik, ingurumen aldetik, masifikazioa... Bueno, bai, nahi batzuk eskatuta daudela. Hori da, ezka ezagola bakarri. Mendiko korrikalari flipau batzuk eskatuta daudela. Ja, siria ezen flipau bak urbiltzen desan dute, hostia, hau. Eskutetik honda dago. Karo. Ja. Eba, farloparen gaira itzulita. Itzulita, ja, jorratu du gai hori. Hori hona da, de repente erosen gai ekartzeko. Hostia. Así que esan da, lehen parkinetan eskuratzen zala farlopa. Orain dela hilabete batzuk, gertatu zitza egun, bueno, bikoteakin joan ginen, bikotea eta biok, ez? Bikotea eta biok, ez? Hori iruz, ez? Hori, mutilaguna eta biok. Egia esan. Matriuskaren teoria hor dago. Eta kontzertu batea joan ginen,
eta kontzertua bukatu eta segundura, minutu bat beretzan pasatu, bertako bajista torre zan gure gana, eta esan zigun, ¿tenéis farlopa? No, barkatu, gaizki izan dut, mierda. Horri izan da esan zigun, ¿tenéis cristal? Esan, ostras, gauza oso txungo dago, gure gana etortzeko, eta aurdun dagoen bati, nik ez dakit mutila nola gongo zen, egola hortan. Ja, igual nire... Baina zu, bueno. Igual nire mutila dako itxura hori. A ver. Zega, bai, kristalero. A ver, zego eratan nagoen momentu hortan. Kristalero. Zue mutila badako, ezaguarri bat baldin badako, hau da, behan, personalien propiedade bada, bigarren zerbatizatik 20garrenea antzeratxu egoten dela. Diesel dela. Diesel. Zer da diesel? Osea, hartitu pedo maila bat eta ja ez da mugitzen hortik, ez? Baina pedo maila altua hartzen da segidan eta hor mantentzen da. Vale. Osea, metxa motza eta gero diesel. Vale. Bai. Baina, bueno, ia esan, matriuska bat izatea farlopa pasatzen duen leku baten, hori baino... Zentzuzkoak hoi? Bai, mozorro berik ez da? Jo, ezagutzen zuen nahi alkorta. Bai, nahi alkorta, elez garai, bai. Berakekin biltzen gara bainotiko emakume batzuk amatasunan inguruan hitz egiteko. Eta esaten dau ama asko ez, baina, bueno, badaudera drogatu egiten diren amak eta... Joder, drogatu egiten diren amak eta... Amak, aurdunak, esan nahi duzu. Ez, aurdunak ez. Ja, behin, eta pixkatia koskortzen azten dianean umeak eta horre goten dela bigarren... Bueno, ez dira bere hitzak, bigarren erabezaro antzeko bat, no seke, berriro gurasuak plaza irtetzen direla, jendei galdetzera, tenéis cristal. Ja. Eta testu inguru hortan zegoen rockero hori, ez? Ez. Zentzua du, bai, momentu batean, hor silborrestea, gero eta luzeagoa denean. Bai, eta drogak, adarrak... Bai, karo, bai. ETS-ak taldea ezik gaitzak eta horrelakoak. Zer da ETS gaitza? Enfermedad de transmisión sexual. Euskaz, ITS? Sexu bidezko esotasunak? Ez dakit zelan euskaz. ITS da infekzion. Transmisión sexual. Berdina, ez da berdina, baina, bai. Zergatik heldu gara, no? Zer eginen? Hori, lehengo gaira bueltatuta. Faku Diez, eta hori dena omenezko programarik ez da hola, eta, kristala bai. Kristala. Kristalezko zabaiak ere bai. Por cierto, askatasuna zare ginela, aske dagona, bueno, jarraitzen, beti gonda azken urtetan. Askatasuna. Sarasua. Zuri askatasuna ez dizut furgonak ematen, diruak ematen dizu. Dirua baizik. Hori zer da? Kamiseta bat, bai? Baita. Segi, Sarasua, Euskara, Eskarroko nintzen duen berriro. Hemen aia noiz bete aipatu? Ez, etorkinek ez. Ez da sartu. Ez, bera, azkena zan... Sarasua zaila. Baina bera, azkena duela bi egun, bera, azken... Interbentzioa. Aurkeztu bitzetan Sarasua Oskarrentzat. Sarasua da, insumizio kanta egin zuena. Bai, postari zintzo horrek, zer da karpetan... Eta orduti ja... bukatu du, pues, asko hitz egiten. Bueno, hori da, Sarasua da. Insumisioaren kanta idatzi zuena, eta inoiz egin duten meme edo komiki ez, binetari katxondoena. Ze momentu batean, bera egon zen, retiro espiritual batean, hori Amerikan taula, eta gero itzuli zen, eta, claro, han egongo zen denbora biat izilik. Eta etorri zen Euskal Herria, leku ustita. Eta orduan, gara hartzen zegoen, H28 aldizkari satirikoa eta hola egiten zuen, eta egin zuten etaren anagraman edo kolorekin hola handi, bere karetua, eta denok hitz egin behar dugu zerbait, Jon Sarasuak dena hitz egin ez dezan. Nekin behar zanik protagonista, txistea zakorratzen nintzen, bai. Beraz, hori da, Oskar, hori da Sarasua, eta leire. Zer esan du? Orain dabil, berezken puntu nagusia hola bizkate ezaguna indena, zetarteka izate ditu alako polemikak gustatzen da jo. Nik uste pizka sartzeko egiten dula. Baina hontan, da bertsolaritza ardatz hartuta, baina nik uste ere transpolatzen duela euskal kultura osora. Garai batean nola zen, Euskaldun fededun. Ezin bereizi hola eta danak ez, eta berak ez dut ikusten bauzu 60 markagadako bertxo finala, hor ikusten da Euskaldun fededun. Denak, ikuspegi horretatik, hitz egin zuten, abeste zuten, bla. Boz orain, da,
berak deitzen dio, ez nola inoiz entzuna, hiperprogresismoa. Alegia. Genero kontuen gatik. Claro, ez. Bueno, hori ere bai. Baina pakosoagoa da. Claro, ez zuen esan woke kultura. Hori horretan. Claro, ja jartzen zaio Trumpen flekillo azten zaio ateatzen. Hori horrek ere hemen ez du saltzen. Orduan, asmatu du nik uste hiperprogresismoa. Da, pues, politikoki zuzenaren kultura, pues, badakizula, parte batean, arrazoi pitxi bat badu, pues, badakizula nondik abestuko duen jendeak, nagusiki ialeko guztitan. Bai, molde batzu daudela eta molde baina, karo, esatea hori dela, gaienten hori dena, eta gainera horrek pobretu egiten dula kultura. Euskal kultura pobre. Progresiak, hori da. Ostia, zirkulu daitxi da. Bai, eta asko gazerretu dira. Claro, progreak azerretu egiten dira. Normala denez, eta progres direnak. Bat egiten duelako maila batean, euskain muturrak esaten duenakin. Alegia jazin dela zer esan, porque beti esaten da berdina, eta horiek kontrolatzen dituzte edabideak eta kulturak eta politikoki zuzenaren barruan, emakumeak, trans, pakosoa. Ba, ez da bakarra, hori pentsatzen duna. Ez, bakarraz da. Seguro. Hori seguro. Bea bere garaian izango zen, igual garai hortarako edo gizarte hortarako hiperprogrea. Hombre, hori beti izan da progre. Gero ja ez. Gara, progre. Apurtzai, Ja. Bite, progre batek nahi du jun ratxaiotik. Ez que autobusa hartu behar du hemendik 4 minututara. Bai, eta zuk korrika egiteko atzaude orain. Ez? Ez gaude. Bueno, vale, venga. Oskar pasau da. Barkatu Oskar, barkatu Leire. Claro, bitu, lentzero hori bezala, Oskarri jarri aldiegu neska bat alboan, eta jarriko digo Leire. Oskar eta Leireri esalduko dizkiogu gauzak. Hori da, vale, hemendik aurrera. Leire rigor. Bai. Rigor. Osa, oin emakumea dalako zabit defenditzen, osa Oskarrekin egon arte ongara sartzen, eta oin emakume bat azten gara, eta hori bai. Eta Oskar ze? Oskarrekin ez zuzenketak plantea, Oskar atea dezuzuko kolaziora ez? Baina ez zuten gatuta biali dugu audio, eta ez zola ulertzen hori dena. Oskar existitzen da. Oskar Pichín, Pachitos. Hala. Bueno, zuzenketakin eta ezin... Dios, ze intensidade. Gauza bat. Turingo askatasuna gaztetxeko peinarentzat. Eta Jakolefo 44 irabazi duela epaiketa, por cierto, adierazpen askatasuna movidas eskatela pikolekin daola, eta duan kanta jarriko dugu eta bagoaz, porque bestela saldu barba dut guztia Oskarri eta Leireri, ez digo demora mango. Apai. Argiaren podcastak.
Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu egin argiako kide.